Angustias pitonisa. Gaizkien ez gaur. Hau zer da? Hau zer da? Alde honekin, Venga, hau txartzeko data. Dios, bekari hostioik. Bai, palgia. Kaixo, nor da telefonoz bestaldeko launa? Atxaldean, Julia naiz. Julia. Julia Otegi, bai. Bueno, ja, ta? Zer kezkatzen zaitu Julia Otegi? Otegi, Bai, barkatu, zer kezkatzen zaitu Julia Oregi? Otegi. Zer kezkatzen zaitu Julia? Bira, nesen arrazken aldian oso behandu etxeatzen da. Behandu. Bai, behandu. Baina behandu ze ordu kaldea, esan nahi dezu? Ez dakit goizeko ordu batak aldea, ordu bilak. Bueno, ordu bat, ordu biak ez da behandu emakumea. Baino, eunero. Ja, eunero bada. Atxaldeko erreleboan lan eitea aldo. Nola? Nola, atxaldeko erreleboan lan eiteen bau, hain behandu balima dator. Ez, panaderua da. Goizeko lautan sartuta eguerdiko 12 ateatzen da. Ja, Horreatik ba, moskeautan nabil. 12 ateatzen bada? hombre, ez dakit paseatik. Moskeuta, lauetan sartuta 12 ateatzen bada, 8 ordu badia, Hoi baino askoz gehiago ezingo dituin. Ja, baino, 12 lanetik ateatak goizeko ordu bitan etxeatzen bada? Klaro, berriz lauetan sartzeko. Klaro ba. Ja, ordu gutxi xamar loiteko. Ja, baino, eta nune oten da, gainerako denbora guztin. Hoi da, ni jakin nahi detena, nune oten da, Hombre, nik dakitela behintzat, lauetatik 12 panaderin. Ja, baina eta geho, Geho... Geho, bai. Lanetik ateatakon ze egiten du, noa juten da, zeinekin. Ahi esta, galdera askotxo dia erantzuteko, Julia. Zuk behai galdetu aldiozu. Galdetuko ez diot pa. Behin ez to ezer garbik esaten. Ja. Zuri ze irutze zaizu. Hombre, klaro itzitez, Ta, gero zuzen sofan etzan, oen sartzen da, Hoi normala irutze zaizu. Hombre, normala, hortxe. Lo seitun hartzeu, zurrunka baten hasten da begi bat itxi orduko. Klaro, lotako ordu gutxi. Bakizu, berriz epandere jajun behar balima du, Baina aber ulertzen jazu. Aber. Senarra goizeko lautan lanea jun, 12 atea, eun guztina zaldure iken ezpa, gau ezain behandu etxeatu ez zerrez esan, lointa berriz lanea juten ba, ze esan nahi du horrek, Ze esan nahi du? Papa Noelen karrotitiak adabilen basantzek, baino adar handigo ezkezula, Julia. Gabona pasa, gero arte, aio adizkide. Solitario ikastetuko kokarmeka bilio. Anastasik, puntu nahitzeko behakin. Oain, enao! Porkulo hartzera, porkulo.